xixak, udaberriko xixak eta hauek, batzuk esategu labana sartzia pekatua dela. Eta inbiar dela, hartu, Hori da, horrela egiten dugu. Tapuskatu. Hori Tiritak atea, bueno, Horrela. enborrak enduko zio pixkat, ipurdia, Bai. no? Gorra egotea batzutan ipurdia. Eta orduan, ipurditxoak endu, eta eskuakin puskatu. Eta hola, puskatzeko korte berezia izatea. Nik hori ere bai jendea iteu letxugare, labanakin moztu, eta itea puskau, eta itezu gaina geho uste dut, eta letxuga beti eskuakin inbiar da. Beti. Kras. Eta ezberdina da, Beak bilatzeu nundik puskatzean bidia, eta orduan urak eta gauzak gutxio galtzen dira. Bai, eta gero garrantzitsua ere nola sikatu. Nola sekatu, ondo sekatu. Ondo sikatuta. Eta ondo gorde. Bai, gu baditugu mantel batxugaz, Bai. jartzen ditugu hori ostoak, eta separata, Bai, eta gero jartzen dugu mantel bategaz, eta jartzen dugu hori... Hotzgailuan. Ze Eta gauza ona. mantentzen da, aste oso bat, Claro, perfecto. bikain. Bai, eske, Kri egiten du ondino. bai, eske, zezea dan, zu letxua ateatzea izunean da ura dakanian barruan, ez dut, gauen sos. Eta poltsa hoiek. Eta poltza. Nau ja nekatuta poltsa hauekaz, letxuga ez da. Iriki poltza eta jateko esatu gauen la mar. Baina, bueno, danetik egon behar dula bizita hontan, da danontzako dago gauzak eta bakoitzak, gio, beak aukeratzia zer nahi duen, ezta? Efectivamente. Hala da. Efectivamente. Zeu saiakaen ere bai, Udaberrikuak eharraitu txuri jaitukenak, basoko, baina hauek beste toke segatek, Simplia, suabia, Orain ere gibelurdinak igualateako direz ja, Ze gauza hona bai, baina ez ditut aurkitu. Ez, Baina ongo Zu direz zeu ja, jutezea bilatzea edo merkatua jutezea? Ez. Ez. On ja bi umeekin ja... Bi umeekin. Bi ume jatetxe bi ez dakoa zuen porarik zertarako.